Ariketa, eremu magnetikoko 15. ariketa. Irudian bi intentsitate dazkau, A eta C, vale? Akoa baruraka eta Zkoa kanporaka. Eta galdetzen digutena da, bueno, hemen galdetzeko era raroa da, azkenean galdetzen digutena da kalkulatzeko eremu magnetikoa D puntuan, eta gero indarra, baina bueno, luzera unitateko, orduan F txikia. Orduan, lehenengo ariketa egiteko, eskubiko eskua erabiliz gogoratu. Vertikala denean eskubiko eskuarekin ateratzen da eta sartzen da, hemen irudian sartzen da bezala. Edo, bueno, kasu honetan goiti begiratuz, kanporaka datorrena izango zen, bale, kasu honetan, horrela izango zen, eta baruraka doana eskubiko eskuangatik, bestalderaka. Bale, ikusi behar duguna da, D puntua honekiko nun dago, nahi izango zen hemen, orduan. BDA izango da horuntza, bale, hemen mengo puntua da horuntza izango zen, eta beste hemen beruntz. BDC izango da beraka. Hau ondo ulertu. BD izango da BDA gehi BDC. Eta da askotan egin duguna. Orduan, moduloak izango ja. BDA izango da musu 0, intentsitatea, BP, distantzia, AD. Vale? Eta BDC izango da musu 0, zati BP, intentsitatea C, eta distantzia DC. Orduan, musu 0 zati BP da B amar minus azpi, B amar minus azpi, intentsitatea an da 1,5 amperio, eta bestea 2,4. Eta distantzia metro bat eta metro bat, ez? Orduan, metro bat eta metro bat. Iru, amar minus azpi Tesla, eta bestea 0,8 amar minus azpi Tesla. Eta orain, irudien leno esan dugun bezala, BDA da eskerreruntz, kasuntan oso horreza dira vektoreak. BDA izango da minus gogoratu ardatzak beti dira horrela. Ardatza bat IJ hartzen badugu horrela ardatza. Adierazi ardatzak hemen hartu ditzakezu 3 dimentsiotan. Horrela hartu daiteke IJK. Vale? Orduan ariketa izango zen minus J eta minus K. Edo adierazi hau dela. Beste aukera bat dago adieraztea. Horrela egiten badugu. Baina zuek adierazi zardatzen izaten egiten, Ardatza hauetan hartzen badet, suposatuz hau dela K, zuek aukeratu hau edo hau. Nik egin hartuko ditut ardatza hauek. Goratu ala ere zindala izan nozen moduz, IJ egiten baduzu eskubiko arauarekin K izan badu kontrako hemen. IJ baka honuntza. IJ K gora. Bale, ordan, hau eginez, izango zen minus iru amar minus azpi I. Eta bestea izango zen BDC minus 0,8 amar minus azpi J. BD izango da minus iru amar minus azpi I ken 0,8 amar minus azpi J. Eta punto. Hau izango, honek esaten digu D puntuan izango zala aruntza eta beraka. Hau izango litzateke BD. Bai, eta bueno, atera daiteke angelua eta nahi ditugun guztiak. Moduloare bai atera. Bale, hori zuen kontu. Modulua BD, bai, berko zan erroa, berbi, gehi berbi. Tesla. Hemen ere bai, Tesla. Ez du gabe. Eta tangente beta izango litzateke 0,8 amar minus azpi, zati iru bider amar minus azpi. Baina, bueno, gero, arko tangente egin eta atera beta. Amar minus azpi juten da, gutxi gara bera, 58 grado. Bai, eta modulua atera. Eta zalantza daude galetu jatenez indarrarena. Orduan, indarra egiterako garaian egin behar dugu bi hauen arteko indarra. B atala, mendako barruraka, bai, eta mendako beste bat kanporaka. Eta badakigu distantzia dela metro bat eta metro bat. Bueno, ez dut irakurri metrotan egin dut, baina bai mendako metrotan.
Orduan, ia da 1,5 amperio. IC 2,4 amperio. Eta galdetzen digute kalkulatzeko bien arteko indarra. Horren arte behar dugu bien arteko distantzia. Distantzia izango da, erro bat berbi, gehi bat berbi, erro bi. Orduan, bien arteko distantzia egiteko, formula jar daiteke, baina, badakizut ez daitela gustatzen zuzenean formula jartzea. Orduan, aplikatu dakiguna. Lehen egin duguna. Eskubiko eskua aplikatuz, hemen izango da kanporaka, eta hemen barruraka. Vale? Ez ez kolore berdin erabiliko. Orduan, ze eremu izu ba, sortzen duen eremua izen, izango da perpendikularra honi. Hemen honek hau egiten badu, puntu hau dago hemen egongo baliz bezala horrela. Orduan, hemen sortzen den eremua da, perpendikularra bizango litzateke, BCA. Hau da, C eroalean, A eroaleak sortzen duena. Orduan, eskuak aplikatuz edo formula aplikatuz, edo azkenean eskubika dela, azkenean egin behar duguna da I, ateratzeko zentzua, FC ateratzeko, FCA da azkenean zen agatik sortzen dana, izango dago ateratzeko, izango litzateke intentsitatea goruntz eta eremua BCA aruntza. Orduan, gora, kanpora, eta bera izango zen, atera eta bera. Orduan, eskubiko eskuak esaten digu indarra, sortzen den indarra, izango dala onuntza. Bai? FCA. Bale, juteman naiz, dirazten dugu ondo, eta hau berez da, FCA izango da. IC, zoi da, C eroalean gaude, bider, BCA, hau da, ak sortzen duena, bider sinularo gitama, dala bat. Orduan, hau izango da, ICL musu 0. Zati, pipi hau leno, ez dugu kalkulatu, baina egin dugu formula berdina, IA, zati distantzia. Bider bat. Pizkatxukunduz, musu 0, zati BP, IA, bider IC, zati distantzia, bider L. Eta hau da, atera degun formula da esaten dizuedana, pizkat zerbait adirazi, hau izango zentzateke modulua, eta kasuntan dala kanporaka. Eta gero bestea, hemen atera zaigu, hau izango da onuntza. FCA. Eta noraka izango da FAC, justu kontrakoa. Bakiten dugu gauza bera. Fijatzen banaiz hontan, kasu honetan biraka horrelari da, kasu honetan da beruntz hemen, ez? Hemen sortzen duna BAC, CEC, aeroalan sortzen duna izango litzateke, kasu honetan onuntzak, iruden ikusten da bezala. Orduan, eskubiko arau aplikatuz, kasu honetan izango da zan intentsitatea barruraka, eta BCA giro hau egin barko dunuko da, barrura sartu eta esker aldera giratu. Orduan, eskubiko eskuarekin egiten dugu, sartu eta giratu alde hortara, eta ateratzen zaigu goruntz. FAC izango zen hau. Hemen jartzen dugu. FAC. Eta bagenekin emaitza hau, ze teorian, badakizute esatera behar duen, teorian zezaten du, biero ale dituzuenean kontrako norantza dutena, kasuntan bezala, bada baruraka eta besta kanporaka, alderatu egiten diala. Norabide eta norantza berdina baldin badute, elkartu egiten dira. Eta kasuntan alderatu, eta hori atera zaigu, baina atera, ez dit balio egitea buruz, buruz egiten badizute, gutxego puntatuko da, baina adierazi gauzak.
Eta orduan eskatzen digutena da, eta indarra, hemen ez da berdin, ez da beharrezkoa egitea guztia. Hemen FAC da FCA berdina. Vale, egiteko era da, kasuntan FAC izango litzateke IAL bider BAC. Eta hemen sartuko genuke beste intentsitatea, sinularo gaitaman. Eta total, ematen dula berdina. Ze intentsitatea justu dira kontrakoak. Ez da beharrezkoa egitea. Osa, bat ondo adirazi eta bestean zerbait esan eta punto. Eta gero, hau izango da, bueno, dituko diogu F, eta hau izango da F zati L, esaten diguten metroko. Orduan, hau juten zaigu, eta da ikasitako formula. Baina mesedez ez jarri. Bai? Orduan, jarri balio hauek, 2 - lehenengo intentsitatea 1,5, bestea 2,4 eta distantzia errobi, hau egin, 5,09 10 - Newton zatimetro. Izango litzateke emaitza. Eta kasuntan esan barko genuke alderatu egiten diala. Norabide hortan. Hombre, gokina izango zen, esatea angelu osatzen duen horizontalarekiko, baina bueno, mintzat esan horrela, marraztu eta esan, bueno, kasuntan badakigu, ze hipotenus, badakigu hau dala bat, baldin bada bat eta bat, bangelu da 45 grado. Bai? Dan kasuntan duz horretxa. Nahi izango dira horrela, eta angelu hau izango litzateke 45 grado. Vale? Venga, jo.